Demonioak harrapatu eta suntzituriko kreaturak. Halakoak gatibatzen baditu, eta aski basaio, gutxirekin asetzen dela oldoztu nuen. Eta kruela dela, edo nola be, hori ekala suntzitzea gaitik. Gizon sarbi, iruzpalau andre, atzo bat, jipoiturik eta odoletan guztiak. Haurtxo bat be ikusi nuen, osta-osta amaren amantal urratuaren azpian loak hartuta. Etzegoenan babesteko ez gurutze ez espata beharrik, eta eskuetatik aindu nuen bularreko gurutzea. Eurei ez nien deus ere esan. Zer azaldu bizitzaz urrengo arratsaldea ezagutuko ez duenari. Ze argibide eman eriotzaz urrengo goizean hilko danari. Begiak apurtzeko moduan zabalik eta mutu aldendu nintzen. Zurubian bera, ea aurrura, be, errez, erre behar zenentz galdetu nion apesari. Erantzun zidan, tribunal zainduak ura be erretzera gondenatu zuela. Baina agindu zuela alaber, aurra zenez eta errugabea einbaten, barkamena eman ziesaiola baldin eta giristiano on batek karguan hartuko bazuen. Alata guztiz be, aurrak, bere gurasoekin nahi omen zuela eta etzegoela amparoan beste inork hartu.